Sorkunde dietista moduan lan egiten du, eta pertsonak argaltzeko dieta gomendatzen ditu. Lanean ez dagoen bitartan gozoa jaten ibiltzen da. Teodoro eta Sorkunde eskondu egin ziren, etxean banatuta egoten dira, lehiarik ez edukitzeko. Denbora bat pasa ostean, alaba bat edukitzea pentsatzen dut elkar. Nora etxera heltzen denean, sekulako sustua hartzen du, hori ikustean. Nora Mexikora joaten da, Dani Emeren bila. Bertan, berarekin momentu zoragarriak pasatzen ditu, Nora askatasuna aurkitu arte.